Kaixo, kaixo, oigi, otoli, ekolikako, poskakela. Hau ziki, kueto, pez. Gaur zardi betirari. Asko, etxungo ditugu. Pret, zaudete. Lehenik eta behin, hauek dira, azteko urtebetetxeak. Mohamed, Abna, Juan Alonso, Rospower. Zorionak eta superondo pasa. Astera goaz. Sali musika ekipo. Kareta kenduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezalabe, ze guapa zauden, horren lotxak gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Kaixo denoi, gu bigarren mailako ikaslea gara. Astero bezala, bozkatera ekarri ditugu aste honetako 100 esanguratsuak. Maiatzaren 18tik 24rako astea hezkuntza artistikoa nazioarteko astea da, goza dezagun gure inguruko kuadro, musika, dantza eta kulturaz. Lehen egun esanguratsua maiatza 18an museoan. Eguna da nola deitzen da lorez estalitako txakurra duen Bilboko museoa. Maiatzaren 21an tearen eguna da zein da zuen gustukoena. Hirugarren egun esangurutsua maiatzaren 23an emakumezkoen futbolaren eguna da, gora emakume kirolariak. Hirugarren mailako ikaslea mikroan. Labetik atera bari dugun asmakizun bat ekarri dizuegu. Ea aste honetan gaizareten asmatzeko zeri buruz hitz egiten ari garen. Oso argala nahi saltua eta 3 begi ditut, berdea, goria eta laranja. Metalez egina nago eta barrutik kableak ditut. Kaleetako trafikoa kontrolatzeko balio dut. Hiri zein-herrietan egon naiteke. Kuku, laugarren mailaren txanda orain, guk pinpon saioa burutuko dugu. Podcastaren zati honetan, eskolako pertsonekin hitz egingo dugu. Prest irakasle eta langileen txizmeak jakiteko? Gaur gure pinpon saiora Jose ekarri dugu. Galdera zaparrara badoa. Pin, Pon, gure, eskola. izen osoa. Jose Bañuelos. Zen da zure lana eskolan? Pues nire lana eskola zaindu, umeak zaindu, andereño zaindu. Eskolako lekurik gustukoena? Patioa eta gimnasioa adibidez. Gehien gustatzen zaizun irakasgaia? Gorputz hizkuntza. Gutxien gustatzen zaizuna? Bueno, matematika. Zenbat urte daramatzu eskolan? Asko. 40 edo. Asteko egunik gustukoena? Asteburuak larun bata. Liburu edo pelikula? Liburu. Hondartza edo mendia, Biak, baina batez ere mendia, bai. txakurra edo katua, Txakurra, noski, jakina. abesti gustokoena, Pues ETS musikaren doinua. ametsetako bidaia, Peru. superpodere bat izango bazenu, Munduan goseak entzea gustatuko litzaidake. pilota pasa beste pertsona bati. Supergelako Sandra. Eskerrik asko hurrengo podcastean erantzun gehiago izango dituzue. Agur!
Bosgarren mailatik astero bezala asmakizunekin gatoz. Gogoratu zuen erantzunak nahi ditugula. Aurreko asteko galdera. Zergatik espazioan ez dago argirik? Espazioan ez dago argirik, edo zehazkiago ez da argitsua ikusten. Espazioa bera ia hutsik dagoelako. Materiaren partikularik ez daude, eta materia sakabanatuta dago. Aste honetako irabazlea laugarren mailako haua da. Zorionak. Gaurko galdera hau da. Zergatik lo egiten dugunean amesten du. Sorte egun guztioi. Gaur unibertsoari buruzko bitxikeriak ezagutuko ditugu. Adibidez, erakarle handia zer den ikasiko dugu. Esan ahal duzue abuztuan eklipse bat egongo dela eta indujo dela Espainiatik. Erakarle handia espazioko iman erraldoi bat da. Gure galaxia esnebidea eta beste milaka beregana erakartzen ditu. 2,2 milioi kilometro orduko abiaduran harrigarria. Oso urrun dago, 250 milioi argi uretara. Eta oraindik misterio bat da guretzat. Erakarle handiaren aurkituntza 1977an hasi zen. Astronomoek galaxiak modu naturalean mugitzen ez zirela nabaritu zutenean. Gaur egun ikerketa horrek 50 urte baino gehiago daramatzat jardunean. Bazenekien erakarle handia ezin duela bere kabuz mugitu galaxia orain mugitzen dituen abiadurarekin. Errealitatean, Shapley superkumula izeneko galaxia guztien egitura eta kontzentrazio handiena du beratzetik. Agur eta mila esker zure arretagatik. Aste honetan abeslariei buruz hitz egingo dugu. Top 10ean Distinct dago, Marruekos eta Espainian oso ezaguna delako. Top 9ean Milo J. Bere abestiak oso herrikoiak direlako gazteen artean. Top 8ean Ayman Junior, txikitik musika egiten hasi zen. Top 7ean Kinky Boy, bere musika bere bizitzan oinarritzen da. Top 6 Grekas, bere abestiak oso ezagunak direlako mundu osoan. Top 5 Top Boy, nire jaioterrian Kolonbian oso ezaguna delako Kolonbiakoa. Top 4 Cyril Kamir, oso ondo abesti duilako. Top 3 Hellfighter, bere abestiak oso motibigarriak direlako. Top 2 Vini Junior, bere abestiak entzuli asko dituilako. Top 1 Mike Towers, Hispania oso ezaguna dilako. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi gurekin egoteagatik. Espero saio hau zuen gustukoa izana. Hau izan da guztia gaurkoz. Horrengoan gehiago eta hobeto. Tiritara, tiritun. Urrengoan berriro entzun. Agur!